Bergarako lotunia HTN oso importante da. Hain zuzen ere, bai Bilbotik, Gasteiztik eta Donostitik datozen edo etorriko lirateken bideak hemen batu egiten direlako. Hemen arazo tekniko pilo izan dute eta arazo ekonomikoak ere oso lan handia delako. Badire 6-7 kilometroko tunelak eta oso ba hori korapilo gordianoa esan dezakegu dela, ez? Behin duela pare bat urte edo esleitu ziren obrak, baina nunbait oso presupuesto eskasa eman zuten eta orduan azkenean enpresek ere atzera egin dute. Lizitazio berri bat, esleipen berri bat egin behar dute eta horregatik hautatu dugu hau hain zuzen ere luzatzen ari delako obra. Eta orain ikusten ari gara, ba hori, ez? Antzezlan bat montatzen ari direla gehien bat Madrileko gobernuarekin eta izan ditekena, ba hori, ez? Kromo trukaketa bat, ez? Hain zuzen ere, segurazki EAJ-PNV-ek bozka edo, bueno, adostasuna emango dietela Espainiako presupuestoei, hola suposatzen dugu. Eta hain zuzen ere hemen ja lehenbiziko urratsa eman dute PP-ren sostengua jasoko dutelako EA-ren aurrekontuak aurrera eraman ahal izateko, ez? Kolapso zibilizatorioaren aurrean gauden garai honetan pentsatzen dugulako ba hori, ez? Zugaitzek elurrari eusten diotela, oxigeno ematen digutela, CO2-ren hartzaileak direla eta hain zuzen ere ba beraiek salbatzen al gaituztela, ez? Eta hori dela eta ba, bueno, horrela simbolizatzen dugu landaketa hau, ez? Ba, geroa bai betiko ambigotasunarekin ari da jokatzen, ez? Hain zuzen ere, behin eta berriro esan dute Madrileko gobernuarekin negoziaketan ari direla, korredore hori ba, Mediterraneo eta Kantauria itsasoa lotuko zituen korredore horrekin gora eta bera, baino ez dute zehatz mehatz esaten benetan segituko duten. Guk pentsatzen dugu gutxienez orain apostu handiena dela Etxabakoizko tren geltoki berria egitea eta nolabait lotune bat bilatzea Euskal Y-arekin. Gaur egun diseinatuta dagoen proiektua ez da merkantzietarako, hori Manu Ayerdik ere bere garaian onartu behar izan zuen, ez? Hain zuzen ere bidaiarien dako da, orduan edo aldatzen dute proiektua edo benetan ez da tren de altas prestaciones izango. Hain zuzen ere orain Ekopol txostena kaleratu berri da eta hor argi eta garbi adierazten da ez dela inolaz ere sustengarria ez ekonomikoki, ez dela inoiz errekuperatuko gastatutako dirutza hori ez dela inoiz errekuperatuko, hain zuzen ere erabilera arrunta ere defizitario izango delako. Eta hortaz aparte ere, bueno, energia ikaragarri xautu inen da, hain zuzen ere gaina orain albiste berri bat zabaldu da, hain zuzen ere Güeñez eta itsasoen arteko ba hori, tensio altuko linea egingo dutela eta hain zuzen ere eurek ere onartu dute, Red Eléctrica Española enpresak onartu dute, hain zuzen ere
abiadura hondiko trena hornitzeko, energia hornitzeko egin nahi dutela, ez? Aurtengo aurrekontutarako EAen adibidez ja badirudi erreserbatu dituztela 350 milioi euro, orain esaten dute beste 50 milioi euro ere izango direla. Gero beste aldetikan Madrilgo gobernutikan ere ja iragarri dute beste 180 milioi euro edo, osea, sekulako dirutza ari dira urtero bien artean 600 milioi euroko dirutza xautze, guztiz aberatzen dako izango den nazpegitura baten dako. Hain zuzen ere herrixeak ezin izango du ordaindu eta hain zuzen ere herrixearen bizkar osatzen ari da benetan aberatzen dako izango den azpigitura bat. Eta ez hori bakarrik, aberatzek sortutako enpresak ere aberasteko zea bat, ez? Azpigitura bat. Eta azkenian datozen 20, 30, 40 urtetako hipoteka ikaragarri izango dela hau, ez? Eta hori guztiz penagarria da, ez? Oraindikan garaiz gaude, oraindikan bueno, hasi behar dugula lurra berreskuratzen eta hortarako hori zuhaiz landaketa hau. Ahotsa puntua.